Idazlea bakarkako lana da. Idazleak gutxitan izaten du harreman zuzena irakurleekin. Ekimen hau horregatik da hain aberasgarria. Elkarlanaren ateak parez pare irekitzen dizkigulako. Idazleontzat egundoko aukera da belaunaldi berrien ahotsak entzutea, eta haiekin jolastu, ikasi, hausnartu eta hobetzea. Zer egin dezake idazleak aldez aurretik? Batez ere, solasaldia ondo lotu. Eskolan zer liburu irakurriko den adostu. Ikasle eta saio kopurua zehaztu, baita saioaren iraupena ere. Ahal dela harremana beti irakasle berarekin izan dadila. Irakurketa lantzeko materialik edukiz gero, ikastetxera bidali. Saiorako dituen beharrak eta proposamenak garbi azaldu. Ekimen honekin literatura bera pertsonifikatu egiten dugula pentsatzen dut, ez? Ekartzen dugu urtero idazle euskaldun bat, eta haren liburuan inguruan lan egiten dugu. Helburu garbi bakar batekin azken euskal erreferentiak eskolan islada espazio bat eskaintzia eta onura ekartzea gure ikaslei. Aukera ezin hobea da idazlearekin hitz egiteko, eta zalantza eta galdera guztiak komentatzeko, eta noski gure iritzia partekatzeko. Ez joan esku hutsik. Antolatu maleta, ideia edo iturburuen isla diren gauzekin. Argazkiak, marrazkiak, kuadroak, ilustrazioak. Norbere liburuak edo beste idazle batzuenak. Musika, inspiratzen duten kantak, liburuan aipatzen direnak. Objektu zehatzak, lumak, boligrafoak, pinturak, kandelak. Dokumentuak, gutunak, mezuak, agiriak. Mapa mentalak, lanerako eskemak. Ikastetxera eramango den maleta, digitala edo ikusentzunezkoa ere izan daiteke. Autorearen ibilbidearen bideoa edo aurkezpen grafikoa. Liburuari buruzko booktrailerra edo booktubeak. Komunikabideetan emandako elkarrizketak. Liburuari buruzko kritikak eta iritziak. Narrazioaren testuingurua ulertzen lagunduko duten irudiak. Edota beste liburu batzuen azalak. Propioak, ala edozein idazlerenak. Saioan bertan, proposatu erronka konkretuak ikaslei, ardurak taldeka banatuz. Asma ditzatela beste izenburu batzuk liburuarentzat. Balora ditzatela pertsonaia gustokoenak, zeintzuk eta zergatik. Irudi ezberdinak erabiliz, beste azal batzuk diseinatu. Aukera ditzatela liburuko pasarterik gogokoenak. Idazlearen biografia, hainbat testu, albistek lantzen ditugu. Hurbiltasun horrek, ikasleak ere kitzikatu egiten ditu. Eta gugan irrik handia pizten du. Idazlea etorriko dela pentsatzea, eta aurrean izango dugula, zure buruari galdetzen duzu, nolako izango da? Eta idazlea etortzen den egunean, arekin, azkenen bere estilo baitan ere bai, espazio bat eskaintzen badigu, kontatzen aldiego edo kontatzen diego idazlei, zenolako pauso eman ditugun eta ze garrantzia eman diogun bere liburuari.